azken egunotan, hezkuntza sailak alde bakarrez eta era prezipitatu batean hartu dituen erabakien aurrean izateko eta konstatatzeko ikastetxeak orokorrean gaur egin dutena, lan presentzialera, klase presentzialera buelta, sindikatuok proposatutako autua hartu dutela. Irekitzera doazenak edo itzulerara doazenak errefortzutarako izan dira soilik, edo bestela bigarren batxilergoko selektibitatea prestatzeko. Adierazi nahi dugu ere bai, sindikatuok ikastetxe jarraipena egiten ari garela, osasun eta segurtasun bermeak bete daitezen alerta egongo garela eta horrelakorik betetzen ez denean mobilizazioak jarriko ditugula martxan. Bide batez ere bai, hezkuntza sailari berriro ere exigitu nahi diogu langileon ordezkariokin, sindikatuokin biltzeko, gurekin halabeharrez adostu eta negoziatu behar dute aurrez aurreko klaseetara itzulera edo lan presentzialetara itzulera hau, irailera begira ere oraindik eta itzulera handiagoa izango da eta horregatik eskatzen dugu, gurekin negoziatu behar dutela eta ez azkena egunotan jarraitu duten bezala jarraitu. Hasierako plana zena, orain proposamen dela esaten dute eta zorionak eman nahi dizkiogu ere bai, hezkuntza komunitateari egin dugun presioaren ondorioz lortu dugulako gaurko lan presentzialerako edo klase presentzialerako itzulera hori soilik izatea errefortzutarako eta osasun eta segurtasun bermeak daudela. Badakigu gaur irekitzera doazela batzuk eta datozen egunetan beste batzuk ere eta sindikatuok jarraipen batzorde bat osatu dugu hori kasuz kasu jarraitzeko. Eta bide batez ere bai, zuzendaritzetara galdetegi bat bidali genuen, guretzat segurtasunerako eta osasunerako bermeak jasotzen zituen inkesta hori betetzen zen edo ez.